Iepa laguna, heldu da momentua. Abi formakuntza hau amaitzeko momentua heldu da. Beraz, bideo bat grabatzeko eskatu digute, gure portfolioa azaldu behar dugu, beraz, adi azalpenei, eta bagoaz! Hasiko gara. Hemen, bideo txonetan miniatur honetan ikusi aldu zuen bezala, Google Site aukeratu du nire portfolioa egiterako orduan. Zergaitik? Azken finean etxerantza ekarri du nire lan, vale? Ni Google Trainer, Google Educator, lehenengo eta bigarren mailakoa naizenez, Google Trainer noski, azken finean errezenak eta ezagunagoak egiten zizkidan erremintak erabili ditut horretarako. Ikusi duzuenez, orrialde bana egin dute modulu bakoitzeko, eta hor dago lan guztia azalduta eta gitxu gora bera aurkeztuta. Bideo grabatzeko ze tresna erabiltzen ari naiz. Lehenengo eta behin, QuickTime Player bideoak grabatzeko eta edizio egiteko iMovie, MacBookekin seriean datorren tresna. Selfie for Teacher erremintarekin lortutako ondorioen edo hobekuntzarloen artean detektatu duen izan da, familia gehiago ekarri behar ditugula eskolara ikaslek egitako edo egiten duten lana ulertzeko eta guk egin nahi duguna eta ikaslei transmititu nahi duguna ulertzeko. Beraz, hori izango da gure erronkarik handiena hemendik aurrera. Gero ikastaroak niri aurkeztutakoarekin, alde handia dago erreminta honek eman didan mailarekin, C1 maila lortu dudala, eta ikastaroak A2 maila eskuratzea ahalbidetzen didelako, beraz. Alde handia egonda ere, ideia berri batzuk atera ditu. Iduaren atasara burutzeko, lehenengo egin dudana izan da, bideo bat grabatu ikasleek azalpena entzun eta ulertu dezaten, batez bere ikus dezaten zelan egiten den, eta gero horrekin oinarrituta egin dudan izan da irakurketa errazerako dokumentu bat prestatu, bideon erabili ditudan kolore eta referentziekin, irakurketa errazerako dokumentuan isladatu ditut ikasleentzako, irakurketa erraza, baliogarria eta gidatu izan daiten beraientzat. Goazen etiketarekin. Honetarako erabili dudan materiala Padleta izan da. Zergatik, etiketak beraren definizioa dien bezala, internetek beraiek sortutako eta beraiek erabakitako arauak dira. Beraz, infografia bat egitea kasu honetan ez nuen logikoa ikusten. Infografia bat azken finean zeozer finkoa delako mugiezin. Horretik Padlet erreminta erabili ditut, ikasleek beraiek arauak sortzen eta bururatzen zitzaizkien heinean gehitzen joateko artxibo horretara. Beraz, erreminta bizia edo tresna bizia izango litzateke, beraiek elikatzen duten heinean eta beti piko dute hor kontsultatzeko behar izatekotan. Atasa burutzeko erabili dudan ebaluazio tresna Quizzes izan da. Eta hemen txaipatuko izkizue topatu ditudan indarguneak. Ikasleentzako interfaza erakargarria da. Beste irakasle sortutako materialak berrerabili ditzakegu. Galdera mota desberdinak egin ditzakegu. Egia gezurra, aukeran hitzetakoak, mota desberdinetakoak. Emaintzen informea saio amaitu eta berelea sortzen da. Informe horretan, ikasle bakoitzaren zehaztasun desberdinak agertzen dira galderaz galdera sailkatuta gainera. Learning Management System guztietan edo gehienetan behintzat sartu daiteke, nire kasuan Google Classroom gehien erabiltzen dudana delako oso baliagarria. Eta modu sinkronoa zein asinkronoan erabili daitekeen erreminta bat delako. Hau da ikasegoeraren azterketan erabilitako taula. Puntuazioa 19 puntutakoa izan da. Baliteke ikasle nagusiagoekin puntuazio altuagoak lortzea. Adinek berak muga batzuk jartzen dituelako. Gero azalpen honen podcasta grabatzeko iMovie erabili dut eta hortik MP3a atera do nire saiteko portfolioan txertatzeko. Hona atasa honetarako erabili dudan taula,
eta gero erabili dudan tresna Google Forms edo Google Imprimakia izan da. Atazo honetan aukeratutako lizentzia motan, egilegoa aipatu behar da, edo zeinek erabili dezake nire lana, beti ere etekin ekonomikorik atera gabe, eta mesedez moldaketarik egin gabe. Behintzat, nire baimena espresuki ez baduka. Amaitzeko, hemen ikusiko dituzue nik foroan egindako ekarpenak, eta ikastaroan ikasitekoari buruz, interesgarriena ikasagoera baten azterketa izan dela. Beraz, besterik gabe, hurrengora arte!